Gaztetxoak ikusten ditugu hor. Bai, 180 mutiko ekarrik jo. Bere eskolakok bar Durangon eta Arrasaten uste dibili da jolasen. Derieko monastegin, hain hotela dana horri dutelo. Eta baintxe etorri 180 mutiko. Partida ikustera, joño, begira, gaurkoan hauek ere boiu egingo dute beraz, ordeiziko zaleak inoiz indar gehiago jarri beharko dute, gainetik jartzeko. Ederki, ikusten ditugu eta argaitzek esan zuena, ez? Ekipazio aldetik ikusten da horrez, bai dagoela dirua eta, baina jokalari aldetik izenak begiratuta, esan daiteke bertako jendearekin edo hornitzen direla. Baina, nire dugu fitxak edozke, baina bastanteko fitxak eta hori betiko estakinen burtzena, gano behin du beti, Kataloniar iparraldeko jogari pare bat etortzen zezkien ez benga, nivela ematen du, baina oik ibiltzen dipxat, jundatorri. Bueltaka. Ederki, gaurkoan zelaian ditugunak hauexek, bi taldeak prest, eta zer ikusten dugun gaurkoan? Egia esan atzeratu eginda gaurkoan, piapur bat partidaren hasiera. Ez, amabiak puntuan, gu hasi gara goiz agian. Prest, bi taldeak, baloia Bartzelonak aterako du. Epaia guztia hori leguan dagoela ziurtatzen. Erlojuari klik eta badoa. Zerura, Bartzelonakoek. Arazorik gabe hor joantu delak. Ongi, hor. Tartea bilatu du, baina segituan harrapatu dute. Lurrera joan da. Alicantekoa. Kontuz botearekin. Ondo dizaio, plakatu inbar da hori. Plakatu inbar da. Lurrera hor, Bartzelonakoak. Laguntzara baloi hori ateratzeko, bederatzi zenbakia, Castiglioni dugu, atzera bota du baloia, aurrera kontuz, arriskutsua, abiadura bizian zijoan, Bartzelonako jokalaria, baina oso ongi Kitschhoff baloia berreskuratuz, baloi hori gurea da, bi taldeak borrokan, baloiaren jabetzagatik, baloi horre gurea behar du, Iñaki Suso gostikoz, ez dio nahi bezala eman, Castiglioni garrapatu du airean, ongi mugitu du, 15 entzat Martinez dugu, honek ere aldamenera, baloia ederki mugitzen ari dira Bartzelonakoak, oso ongi hor, losadari baloia, zuloa bilatu du, ostikoz aurrera, baina ez du garazori behar hor. Baina kori azkar jolastu, ez dago inoratzean. Bai, ez zegoen bere lekuan talde, baina nahiago izan du jokoa geratu, Zelanda berritarrak. Eta utxetik hasiko da partida. Egia esan hor botea eman du, baloi hauek dagoeneko bote nahiko gaiztuak eman dituzte, zoru honekin, ez da, edozein gauza gertatu liteke, ez? Ederki, Bazazpi, zenbakia hor, Guerrero, aurrera egin nahian, Amaika zenbakiari eman dio, Paniseo, lurrera joan da hau, bi taldeak hor burrukan, Castiglionik aldamenera, 10 zenbakiarentzat, Estat, honek ere aldamenera, baloia mugitu nahian, ikaragarrizko boltio eman diote hor, muabututeari, Castiglionik, Estatentzat, honek aldamenera, bizkorror ordiziarrak, egia esan defentsan tentsioarekin ikusten dugu taldea, baina oraingoz jabetza guztia beraien izan da, Baina arte, baloia jaso dugu, ostikatu dugu, bueltan etorri depresioa, ostikatu dugu, bueltan etorri da. 2 minutu pasai, guazen pixkat, asetzen den joku eta gauza guzturik. Ederki, behintzat, euririk ari aldu, oraintxe. Bai, ez da, ari du, aterkiak zabalik ikusten ditugu. Eta, partidako lehen melea. Horixe izaten ari da agian aurten anpordizia hobetoen egiten ari den lana, ez? Bai, ea gaurkoan mantentzen den, hori? Gaurkoan garrantzian du izan dek, zati 5 metrotan lortzen badezu eta nagusitasun hori gabezu, zatik ez bultza bidez sartu ensaia daño. Egia esan, anpordizia beti izan da baloia mugitzeko taldea, eta begira, azkeneko urte honetan, esan nahi dugu, hobetoen egiten ari diren lana, aurrelari lan hori dela. Baina horrukbin fisonomika asko datu dira. Richard, ongi Richard hor, zuloa giatu, Samoarra, ederki doa, aldamenera, Josep Jadarrentzat, irundarra baloiarekin, lagun bilabil, ostigo botatzen erabaki dazkenean, Iñaki Suilla dena da, baloiaren bila doana, bi Bartzelonako jokalari, lurrera erori da, ongi hor Iñaki burrukan, bai jauna ordiziarra. Kontuz defentsan. Baloia ateratza lortu dute azkenean, bera bakarrik atera nahi izan du Estatek, atzera bota du baloia, ongi ordiziarra, Richard eta beste lagun batean artean geratu dute, atzera Castiglionik, eta ostikoz kanpora joango da, zuzenean kanpora baloia, eta partidako lehen tuxa izango dugu.
gure alde izango da. Eta bueno, ondo Richard, metro askira aziz. Baina behar deguna da, hortan igotzen ganen, plakaja bat dugu, plakaja. Bagira, eunda hogei ume, esan duzu, eunda larogei. Eunda larogei, eta entzuten zaie. Animatzeko goz etorri dira, eta partidako lehen tuxa. Xapo, Jonander Krendek aterako du baloia. Eta ea, zer moduz ematen zaizkigun gaur tuxak, azkeneko partidetan ez bai gara, oso finibili. Ongi hor, Balmeoz, Kitschhofek atzera. Ongi hor. Cory Simpson lurrera joan da azkenean ordea. Baloiaren bila, Iñaki Suso. Ongi hor. Oier goia ez da, dugu. Ez, Mikel Gartzia da, Naparra, bizenbakia. Lurrera joan da. Berriz ere ordiziarrak. Ea, 22 marra barruan sartu eta arriskua lortzen dugun. Ongi hor, oso ongi, Dani Kroll. Geratu dute azkenean ordea, metro batzu egin ditu, 22 barruan gaude, hor ongi, Iñaki Suso baloia azkar mugituz. Kitschhoff baloiarekin aurrera egin nahian, ez egin di baloi horrek baina atzera. Baloi hori gurea da. Zagi uste Cory izan dela, oso ondo. Hor bitaldea burruka, baina baloi hori gurea da, Mikel Gartziak. Baloi utzi du hor. Lurrera joan dira, berriz ere, burrukan. Oier goia, aurrera joan nahian. Etxeko azkeneko partean ikarrazko entxegua lortu zuen ora bultza azkemen utxez. Ea gaurkoan ere olakoren bat egiten dugu. Bai, oso bakarrik hor Rasier. Abantaia daukeu, ikusten du epaia abantaiakin. Bai. Hori, pixkat arriskatzeko garai ematen du. Aukera ematen du ez. Bai. Iñaki Susok, Dani Krolentzat, Rasier korta. Tartea bilatu ordiziarra baino, lurrera bota dute azkenean. Azkar, goazen gokatzea. Dada mantxotzen dugu. Iñaki Susok atzera, Dani Kroli, ongi ostiko zor, bakarri dago hor Phil Hasford eta ikaragarria. Zeinen ongi moldatu diren hor, Australiarra eta Zelanda berritarra. Begira, tartetxo bat utzi diote, jokalari guztiak beste aldean zeuden, eta behartzen lekura, hankarekin baloia. Alaxe da, bai, azken finen, hori egiten du oso ondafilek, zelai guzti erabiltzen du, beti tutxiko marran ingurun jartzen da, azken finen zeluzan ez horrekin, aurkarie, zabaltzez bada, nire dago espazioa. Hori da, eta zabaltzen bada tartean zulo gehiago daude azkenean, ez? Bai, eta gero Dani eta ben arten, bauzki bi hitz esanguratxu, Danik hitz hori eitzen donen, badakiz nunda un fil eta espazioa daukela, orduan badakin nago eta orduan ostikoa, eta jazta. Bergi, garrantzitsua, jokalaria berain artean ezagutzea, eta jokatzen denbora luzez aritzea. Ostikoa izango da oraingo honetan, eta filen entxegu hori gauzatzen saiatuko da, Dani Kroll, australiarra, hortxe doa, ea zortea duen. Oso gaizki, oso oker baloi hori, eta egizan azken aldian ez da filosofin, Dani, berez, portzentai oso onak izaten dituen jokalaria da, baina azkeneko partidetan ez dago bere onenean, eta oraingoan ere kale egin du beraz, 5 eta 8 markagailuan. Bueno, betire, uno ona ez izaten da, baina bai, holako jolgari batei eskatzen diozuna hori da. Azken finean, uneko 80 marreko fiabilidade bat, edo ziurtasun bat ez. Hori da, eta egia esan izan du, badakigu egin dezakela, baina, bueno. Egia esan azkeneko asteetan portzentai horietatik bera dabil. Baloia aldabera, Dani Kroll berriz ere, ongi hor Rasier kortarentzat, aurrera egin nahian ordiziarrak, eratu dute, zela erdiaren altu beran. Aurrera metrotxu batzuk egitearen lortu du lurrean. Oain guazen hor, aurrelarikin kolpeatzea, hori Iñaki, eta hain bituz emat espazio aukeu. Ongi hor, Iñaki ez, Mikel Gartzia da, ikaragarria nola egin duen esatzera utzi du baloia. Eta begira aurrelari eraso egiten, Mikel Gartziak xapori, azkar mugitu dute baloia. Ongi hor, Asier Alvarez deulate. Ongi harrapatu dute hor ordea, Bartzaleonarrek, lurrean da, aurrera egin nahian, Baugan Lomax orain baloiarekin. Lurrera joan da, azkar mugitu behar du baloi hori, ongi atera du Iñaki Puilarenak, Josef Jadarrentzat, lastima. Etzan bera, kontuz defentsa. Ies egin di hor baloiak. Kontuz, abantaia daukie, jokatu izakete. Etzan oiarentzako pasi hori, hor komunikazio bat izan da. Ostigoz bota dute hor, Dani Kroll baloiaren bila, baina kanpora joan da hori. Lastima da, holako, betxo, holako. Bai, eraso polilla izan da, baina hor, Ies egin di baloiak. Baloiaren guztia egongo da eta harrapatzeko ere zailagoa izango da, ez? Izan da, Josefek etzan izango oiarentzako pasea, da fuerte pasatu da, ikusten.
Baina mutur guztien eman dio, eta horren mine ematen du, Mine ematen du da. Mine ematen du, arpean eman da baloiak, Ziturkuntan garrapoti zunen. Ondo, Xapo, ondo! Ondo ekipo, venga! Batuxa izango du berriz ere, lehenengoa ongi hartu dute. Ordiziarrakea bigarrengoarekin zer gertatzen den, Xapok atzera. Ongi hor joantu dela oso ongi Iñaki Susorentzat. Korik baloia utzi du hor, Josefi, lurrera joan da, berriz azkar atera dute. Asier Alvarez deulate aurrera egin nahian, gogoratu 5 eta huts. 9. minutuan sartzera guatzenean. Ostiko zor, Kori Zintzok, lastima. Ies egin hori abana da. Eskerrak, Bai. Eskerrak. Bestela, jende gutxi zegoen horren guruan, eta metro batzuk egin bartzituen ziur. Batuxa, ez, Melea izango da, ez? Melea, aurrak alde indi baloiak. Bueno, baina hor, erabaki izan barkatu, erabaki izan zu, Tuxe edo Melea. Abana izan da, baina Tuxea jundan baloia, orduan erabaki izan zu, Tuxe edo Melea. Eta badiru Tuxe aukeratzen dutela. Bai, baina arte, bueno, dana gure alde izan da, gure izan dienak, gure gata izan eta... Bai, hala da. Berri hortxe, Xapo Pres, baloia ateratzeko. Atzera doa. Ongi hor joantu dela, eta molbidez aurrera egina izan dute hor, baina erori egintzaie. Beste modu aietzen ari dira, aurrera, pixkanaka, ongi hor, bultzaka. Itxu baloia bueltatzen badue, zezulo dagoen. Ongi hor, bizkor atera hor berriz ere kolpera. Guazen Richard, venga Richard, lotxarik gabe. Hor ikusten da nola Iñaki Suso sartu behar izan da, baloia garbitzea. Eta azken finean, ideiak, moztu tezkiu. Hori joakorei. Ondo Kori hor aldamenera, Krolentzat. Oain aurrelarekin golpeatu barakeu, hor dijoa Jano golpeatzea. Jano baloia. Horia, eta bain espazioa. Edo hori dijoa joan, ez zien pasa. Berriz ere guazen golpeatzea. Iñaki Suso aldamenera. Zein dara Oier goia ikaragarria da. Egia esan, eta aurrekoan aipatu du lehen ikaragarrizko entxegoa lortu zuen indarrez bakarrik. Lastima horri ez egin di baloiak Xapori. Ezin izan du ezer egin. Baloia beraiena da, ongi mugitu da hor Bartzelonako jokalaria, atera nahian dabiltza jo. Ongi dabiltza horkoan Ordiziarrak. Bai, ongi eta baloi hori gurea da. Baina ez geratu egin du jokua. Osea, gure abana izan da, ez du abantai lortu eta... Baina, aipatu zu eta ikaragarria da, Oierrek duen indarra. Jokalari gaztea oraindik etxekoa eta... aurrera egiten duenean ikararrizko potentzia du. Ikusi dugu, beste aurkari zazpi zenbaki zara uste. Txokera etorri zaio eta atzaka honda. Eta mina hartu du txokatza gundanak eta Oier aurraka honda. Horri guztan dugu zein darra hauken. Ergi, Bartxe, Melerako Pres bi taldeak. Bartzelonaren aldekoa izango da, Castiglioni sartuko du baloia. Lehenengo Melea eantzat, ea pixka tarratzuna jartzen jeun. Eta 11. minutuan gaude, gogoratu 5 eta huts, Ordiziarrak aurretik. Venga delantera, barrua jo, Venga, bol! Bi taldeak Pres Melerako. Sartu dute baloia, bi taldea burrukan ongi Ordiziarrak. Ongi Ordiziarrak eraban nagusi Mele horretan. Aurrera guatz, bultzaka. Richard segi. Richard baloiaren bila hor. Gura da, venga Iñaki saldu. Ikaragarri ondo hor taldea Mele horretan baloia horreskuratu, zea zerbait ateratzen dugun hemendik. Baugan Lomax, berak aurrera egitea bakarrik erabaki du, lurrera joan da segituan. Berriz ere Ordiziarrak hor, baloia ateratzera eta ez geratu egin du epaiak. Hor, beti zena da, hor, lekuik ezan. Hor? Lekuik ezan da duten, hor, paita baten kontra bezala jotzen izaten da. Bazen pixka zabatzea, pase baten bidez edo bi pase. Eta Melea izango da. Melea gure alde bai, eta baina arte... Eta begira bultzaka barruraino sartzeko aukera txarra ez da, ez? Ea nahi irabazi dugu, guazen ea gure irabazi dugu. Ea bultzaren bidez, ea lortzen den Richard barruaino jutea. Bai, ederra izango litzateke. Betiko, entzaio baino gehiago horrek psikologiko mina askoiten da, Horrek, zudezu, Bostamar metrain dugu Melea eta atzak ebeldu gotxe. Urrengoa no izango da. Eta urrengoa. Eta zerua behiatzezu eta eurie. Mekago, jode, gaur zema Melea. Gaur egun txarra dut aurretik ez. Bai, ala izan da. Eta lan hori garrantzitsua ez, lan psikologiko hori eta pixka beste taldea txikitzen joatea ez. Hori xe, pixka txikitzezu eta zuk indarra hartzezu. Eta gaina, daukezu kapazitate edo almena, esateko, oain bai, oain ez. Orain baloia ziurtatuko da, baina ez naiz nekatuko. Urrengoan, ordean, nekatuko naiz, eta sufritu aratzen gozatxo. Eta erabakiak hartzeko aukera hori ematen du, eta partidan nondik joango den, ez? Ritmoak neurtzeko, ez?
Uste dugu, Ordiziako jokalarea Mikel Gartzia da, ez? Bai. Min hartuta zegoen lurrean. Bai, jarraituko du jolasean Naparrak, hau ere mutil gogorra dugu. Eta bitaldeak berriz eren belerako leku hartzen. Mailea guretzat. Eta aurrekoan bezala lortzen dugu, orain honetan kuria da gainera, errezagoa izan beharko luke. Ea zer gertatzen den, zgeratu egin du melea. Behar baino lehenago hasi iraultzaka. 14. minutuan gaude, 5 eta huts. Lego hartzen bitaldeak. Eta begira, azkenean goizean gerturatu garenean, bazirudien gaurkoan etzela armaiak ez zirela beteko, baina bete zaizkigu, naiz eta uriari duen, eta bestaldean hortxe bitaldeak bultzaka. Ongi Ordiziarrak biratu egin da pele hori. Abantai aukeu. Liskabia, Liskarra bitaldeen artean. Batzaltza Juaneko partidan zegertazan. Asier Arretxean Naparrakin. Horpegi guztiz, markatuta dugu izan. Bartzelonan aurka izan zen hori? Bai, ezagit lau edo bost zenbakia orduan kaleratu zuen, horregatik. Jolari bera gan, edo ez, ez goatzen egizan da. Gaurkoan hor Liskarra izan da, baina aurretik ez dakidu zer pasatu den, baina lehen da biziko keino Mikel Gartziari ikusi dugu, Mikel Gartziak soltadoneako ziurrenik. Zeo zer gertatu da, ez? Baina hori gertatzen da, Santanderen gaza bera gertatzen jaunekin. Olako momentutan jakin behar dugu, jasotzen dezunen, esaten da bezala, jangoiko esan da bezala, la otra mejilla. Bai, ez da, hotz mantentzen. Y poner la otra mejilla, eta esan. Azkenean bai, zure reakzioak agian arrazoi bat duelako, baina galtzen atera daitekelako taldea. Baina arbitroak ziurrenik zu ikusiko zitula. Zurea ikusiko du garbiago, hori zalantzarik ez. Eta bea atatzen dira azten. Eta entxaiu bat lortzetik, entxaiu bat azken finen, zigolpega gure alde, lortzen duzu aurka, jokalari bat gutxigo, eta baloia zela jardian. Orduan? Hortxe ikusten epailea, deitu ditu, kapitainak eta Liskarrean parte hartu duten bi jokalariak. Laua eta Mikel Gartzia, biak. Ume bezala, esko eman die. Hori da, txintxo portatuko gara, ez dut berriro egingo. Eta aurrera goaz, ez? Bai, ez da txartelik izango, eta zigor golpea, gure alde. Ergi, lau zenbakia zen, Medi, Liskarrean parte hartu dena, eta Asier Arretxea aipatu duzu. Bueno, Naparro aldera itzuli zen, berriz ere jokatzera, lan kontuak zirela eta ez du oso zorte honik izan, ez da? Ez, hirugarrengo partiduan lesionatu zen belaune, gaina Ordizin, jolazten. Hori da, Ordiziaren bigarren taldearen aurka. Bai, Baztanera itzuli zen behize, azken finen Baztanen bizi zen. Iruñan lana eta hemen entrenatu. Eta bai, martxa gehiagi. Goizeko 6etan etxetik atea, eta gaur gamaitan etxea, 3 egunetan hasten zehar ezin da. Gaur eskatu zion, hainbena, esan ezintzela etorri, ganez, eta izan zion. Eskerrik asko. Orain arte mandakoagatik hori da. Eta zuna, eta hurrengo baten, itzulinen batzu, mendazuzu gure tekzabalik. Bai, bazorte txarra izan du, beraz, animo, hemendik Asierri, lesio horrekin, da ea, berriz ere, errubi zelaietan ikusten dugun orain arteko lana egiten, egia esan, pasaren denboraldian gainera, azkena denboraldia maieran oso maila ona ematen aritu zelako. Alaxi da bai, pixkat zalantzan hor dudan hasi zan, gero pixanak hasi zan, minutuko hartzen, da ia denboraldi bukaran ia titularra hil izan, eta maila ona eman da. Ergi, melea hor. Sartu du baloia, Iñaki Susok. Bultza bitalde baina ongi ari dira eusten Bartzelonakoak. Ongi hor, Richard Maututia baloia atera du, aurrera egin nahian dabil, iritsikote da. Ai, marra gainean iaian ikuste geratu dutela. Eta Bello, zigolpea. Richardrei zigolpea aurka. Lastima, zer gertatu da hor, zigor golpea aurka emateko. Epaiaren retenido edo baloia plakatu dute, apoioa ez ondo garbitu. Eta zigolpea aurka. Lastima aukera polilla zelako, 18. minutuan gaude, lehen zati honen erdialdera iristen ari gara. Eta 5 eta 8 jarraitzen dugu, gogoratu partida hasieran
Phil Hasforrek lortu den etxegu eder hori. Kanpora bota dute, Tuxaren bila. Bartzelonakoek. Zituzte metro goiegi lortu. Eusten da nola, infantien taldeko nola dara hor, baloia jartzen eta. Bai. Adore behar da, baina, eurikin da. Eta hotz galante egiten du gainera, Bai. Ba, Prestor, iru zenbakia kabeza baloia ateratzeko, arazori gabe hartu dute. Atzera Castiglionik, ostiko zestatek. Baloiaren bila loaren dulate. Ongi hor, Dani Kroll. Baloia hartuz, lurrera joan da australiarra. Ordiziarrak berriz ere jokoa banatu nahian. Susok. Venga, Iñaki. Hortxe hor, Iñaki. Astima, ies egin di hor baloiak. Kontuz jokaldi horretan, gurea da berriz ere. Asier Alvarez dulate, Ordiziarra baloiarekin. Hor paretaren aurka joate erabaki du, lurrera joan da. Nazi golpea aurka. Berriz ere berdina. Ziurrenik bai. Ez, Melea, baloni jugable epitetu du. Melea, defentsaren zat. Baina hor askotan egiten den akats berdina da. Plakatzen gaituzte, baina ez du plakatzailea involukratzen. Zeu, lurra guten gara, aurkaria lurra jun gabe, eta orduan, arrantziten lehenengo izan daiteke, orduan, ez, zaitu barako. Aurkariak ni bota barna lurrea, baina nina detenen. Eta ni lurrea juten manaiz, bera ere. Bera ere lurrera etorri Estela behar abantai txiki bat dauke, eta Arritxaren kasuen hori gertatu da. Bate plakatu dio, baina bestea zutire ditu da, arrantzen dena zitzaio, eta zagolpea aurka. Ba, hortxe Benelako Presbi taldeak, Castiglionik sartuko du baloia barruan. Bizkorra ateratzea erabaki dute hor, badoaz aurrera. Indarret sartu da hor, 8 zenbakia ederki Ararantz dugu. Eta egia esan ez dakit ziur Ararantz den. Eta presioaren bidez bale aldute, guazen kontragasora. Ongi hor, ostikoz. Venga Joan, antzaude, Asier Joan, kontuz, segi. Hor pegatu barra. Batera dute baloia. Eta esaten ari nintzen, ez dakit dela hor jokalari batzuk Ararantz eta ez dakit horrela izena duten, zehazki izenak akteetatik hartzen ditugulako eta delegatu guztiek ez dutelako kaligrafia oso ona izaten, ez? Batzuk bai. Batzuk bai. Baina gaurko adibidez Bartzelonakoa, ez dago kristorik, izen batzuk ulertuko dituenik, beraz gaizki esaten baditugu, barkatu. Partidu batean Maiorien kesusen aurka jonitzen eta epaiari esan nion nahizu. Nina ez, ordiziko prensan hiltzen naizena eta nik hemen dikata ezaket kesusen 15-tekoa. Nik ez zer usten zuk, nik ez. Orduan, zati gutxi diozu ean delegatuari, akta hola betetzen. Hori ez da nire kontua, ez? Hori nire kontua batu, baina guazen pixat, holako detaile txikik, garantzi handi daukie, rubia profesionalitzeko eta gauza konduiteko. Aspaldiatik esaten du beti, epaiek table batekin etorri behar dira, aplikazio batekin, eta zuk klikatu zen jokalari jolastu behar duen, eta horrela erresagoa. Guztia eta informatikoa eta bidaltzeko eta errezagoa da. Baina ze gaude. Kontuz hor arriskua, Ordiziarraren aldetik ongi hor, Dani Kroll ondoan zuen Phil Hasforrek, baina aurrera egitea erabaki du. Aurrera jarraitzen dute Ordiziarra buruka egin nahian, Cory Simpson etxegoan hartu nahian, hortxe dago, baina ez atera egin dute, berriz ere baloia atera dute hor. Lurrera zuten joan da baloia galdu du hor. Irrizten zaio, Bai, irrizte egin du, baloia egiz egin dio. Belaunekin mina jazpado, asko. Bai, ez dela gongin hori gainera. Ez, kini gatu. Eta joño, eta aplikazio hori egon badago. Ez da, suposatzen da. Baina federazioak ez du diruri jartzen edo epaile guztiek material hori izateko Iaz bagian. esan zuten zorretan zola federazioa, aurten pixka zorrak kitatzen jumartzen da, ez da gino da azkenen noizten montringo den hori. Bueno, guk eskertuko genuke, ongi egongo litzateke. Zuei enlaze bat emate izu, drive olako beste lekumaten. Automatikoki deskargatu eta listo. Eta ez dugu hemen jeroglifikoak destifratzen ibili beharrik. Askotan, eta oso garantzitsi ere bai, beste taldeko jokalari bat, santzionatuta bali mago, zu jokalari hori klikatu orduko, lehen arma gorria salta dezala, honek ezin du jolastu. Ez, konfunditu ez. Gauza horiek ere behiatzea bai, errezago izango litzateke. Ba, belea geratu du epaileak, hasi aurretik iaia eta aurrera jarraitzen du. Aipatzen gogoratzen duzu, Arkaitz, hasieran esan dugu normalean puntu askoko partidak izan dira Bartzelonakoak, 23 garren minutuan gaude eta 5 eta utxekoarekin, markagailuan. Bai, baina
Hor txibiliga, ikusizu ez? Hor txibiliga, hor Bai, gertu izan ditugu beste 3 bat, baina... Baina azkeneko unean ongi defenditu dute, Bartzelonakoek. Hau izan daiteke, oain arteko melei garrantzitsuna. Oain, baloia rekuperatzen bali da, mina asko indezakegu. Mina asko ez, zigorrenik entxegua. Bai, horrela den, baloia sartzeko prest, Castiglioni sartu du ongi ordiziarrak, baina ez, geratu du, baiek. Oain, zigor golpea gure aurka, sobrare, xapok, goraka bultzaiatik. Melea altxatzen saiatzegatik gora... Xapok, goraka bultzaiatik. Azken finentzu behar duzu, bik aurreratatzea ez gora eta bera. Hori da. Kanpora bota dute hor baloia, eta tuxea izango da Bartzelonako entzat. Giru zenbakia kabeza da, tuxea aterako duena berriz ere. Baloia erdialdera, ongi hor, baloi hori gurea da. Baina, ezagin izanatik, zegolpea gure alde. Hau sobrare, gure taldekidek, beste jolari. Gure kontra. Biakatx, eta han erasun hortatik, biakatx tonto, baten, bestek, atzea. Beraien entxegu marra gainean egotetik iaia. Gure 22 iaia. Ez du nahi ezala gota, zela hierdi inguruan atera baloi hori. 25 minutuan eta 5 eta huts arraitzen du Anpordizi aurretik. Eta tuxe izango da berriz, Kataluindarrentzat. Kabezak aterako du berriz, leku hartzen bitaldeak tuxerako. Oraingoan bai, harrapatu dute, Castiglionik atzera. Estatentzat. Ongi mugitu da oso. Bartzelonako jokalariak, kabeza aurrera egin nahian da biena. Mikel García Gaztibili da hor, atera egin duzelaitik. Eta hasi arrazkan jokatu, zatik ez. Oso no, saiatu da bintzat. Begiratu du, ez bintzat, zeintzen egoera eta beno. Venga, equipo, venga, lasai. Batuxa horrez ere, orain honetan gure alde. 15 minutu geratzen dira lehen zatia amaitzeko. Eta ederra izango litzateke etxegua gehiagorekin atxeen aldira joatea. Hortxe xapo. Baloi atzera, ongi Janokitxo baloi hartuz. Eta Moli ez aurrera egin nahian. Bat, bi, hola, Ez dira nahi duten emaitza lortzeari. Ez, baina pixat. Hor bai, hor uste, dorun bat segundala. Gure baloi hori. Oso ongi hor, Cory Simpson ostikoaren keinoa egin eta metro batzuk aurrera lortu du. Lurrera joan da ordea. Ikaragarrizko viajea jaso du hor. Bai, oso bera juntzak bakatzea. Oier Goiak. Baloi hori gurea da oraindik ala ere. Aterako dute Mikel García aurrera egin nahian. Itxar Magututiaren laguntzarekin. Aurrera doaz hor, ordiziarrak. Zelai erdire iritsi dira. Atzera. Korik ostikoa, hor ordea ez dago inor, baina presiora joan behar dute. Hau plakatu imarren da, honek ezin da aurreratu. Ano eta fil hor ondoan, ostikoa bota du azkenean. Hoi horre gure behar du. Ies egin dio. Dani Kroli Barroi horrek. Irasoan jarraitzen dute Bartzelonakoek, ostikoz Castiglionik. Baloi hori. Itzulik hori. Korik hartu du, ostikoz aurrera, lastimatzaio nahi bezala atera eta kanpora joan da baloi hori. 28 minutuan sartzeko gara, eta 5 eta huts markagailuan Anpordiziarentzat. Eta eguraldiak ez du treguarik emate gainera. Euria eta euria gaurkoan. Ikusten duzu ezela janola dagoen, gehiemat alde honetan. Ikaragarrizko balsak daude. Bai, normalen gehien zapatzen da leku izaten dalako. Bai, ez? Normalen entrenatu behar zuen zer dago, orda dituzu gauzak beste puntaino. Bai, ez? Pero guztat dituzu da normalen hemen saiatzen zaren. Gertuago eta zoru hori zigortuago egoten da, ez? Bai. Ordiziarrako, aurrera joan nahian, ongi ari dira bultzaka, metroak irazten, pixkanaka. Guazen. Ongi hor. Hori, betxu ze, oain arteko
aldatu dugu, baina arteko gauza, eta... Atzera baloia Asier Alvarez deulate. Barretaren aurka jo da hor, lurrera. Ostiko zongi. Arazorik gabe harrapatu Castellionik, Aldamenera mugitu du. Era santolatu nahian, baina... Abantaia genduken, aurretik. Moztu du jokoa. Baiak eta ikusten dugu Ordiziako jokalariak beroketak egiten hasiak direla. Jose Javier Malkorra, Imanol Aldanondo eta Mikel Aizpurua. Batuxaren bila joango da, Kori zigor kolpe honetan. Oso ondo, oso ongi. Zelanda berritarra, 22 barruan eta Intxegu marratik oso gertu jarri du. Tuxori, 30 minutuan sartzeari gara, boste da huts gogoratu. Gaurkoan Anpordizia eta Futbol Klub Bartzelonaren artean. Mikel zingo nukenik. Gultza. Garbi dago. Alaxe da bai. Baloi hartu, Tuxi horretan. Eta pixkanaka, kolpez-kolpe barruraino, ez? Joan atzen jolaztuko nuke, Joanen bidez. Bala da, begira, badiru entzun diotela, baina, indartxu hor Bartzelonakoak. Baina... beti alkaria jotzen do, eta gu bazen. Ongi hor Ordiziarrak aurreraino sartu nahian, badiru di baiet iritsiko direla. Ea baloiak lurra ikutzea lortzen dugun. Liskarra dau. Baina ezin dugu denborari galdu liskar horretan. Entxegua lortu behar da. Eta berriz ere jokalari berdina dugu. Lauzen bakia medi. Berriz ere jokalari berdina liskarra. Eta Entxegua. Bai jauna. Begira, zein ederra den Rubia, ez nahiz da liskarra egon, hor jokoa jarraitu egiten du, ez da? Horrela, eta hori da modurik oberena liskarra bukatzeko. Ikusten badu, arriskoa dagoela, berriz ere defentsa lanetara itzuliko delako. Bai ez, Entxegua ez? Bai. Entxegua? Bai, baina, jokalari, liskarra horregatik, erabakiren bat hartuko du agian. Berriz ere jokalari berdina dela kontuan izan da, ez dakit. Oraingo honetan erabaki ezberdin bat hartuko duen epaiak. Ez dakiten atzen izan da Ordizikoa. Hemen ezezko keinu egiten ari ziren. Ez dakiten izan da Ordiziko jokalaria. Baina, deitzen badu ikusiko dugu. Nik ere ez dut ikusi nortzen. Eta ez da Entxegua marka gaiura, Arkaitz? Ez, oraindik txoin. Entxegua markatu du, baino, beha ikusten badu Liskarra Ordiziarrak irabazi dola, hasi dola, aldatu dezake. Erabaki dezake Entxegua ez igotzea. Baina gauzat, hau aurreko aztene Santanderen... kapitainak deitu ditu. Gauza bera gertatu zen aurrekon. Miguel Gartzia da berriz. Berriz ere bi jokalari berdinak, Miguel Gartzia eta Medi. Bai, Santanderen gauza bera gertatu zen. Jaun kaleratu zutenen. Eta nik zatizut, kasu honetan bezala. Mikel Gartzia zu ustezu, ez ez esango munduko azkarna dela. Baina tontoan ez da. Ordu, nik mol baten bidez, aurreka bali mani joa, nik nola zibar naiz jotzen aurkarie. Nik Entxego nahi nik puntua lortu nahi dut, baina kalera. Bai, Mikel eta Laua. Eta Medi, biak. Azken bide normala, eta espero ezagun. Txartel horia izango zen, ez? Bai, bide horia. Ordizia bintzak aldaketa bat egin barko du, horrelari basartzeko zelaian, pentsatzen dut Jose Javier Malkorra aterako dela. Edo gugaitza langurene bai. Bai, eta ere posible da. Eta xapo orpokatzea duzela pasatu. Entxegua bai, igo da, 10 eta huts. Eta ostikoa botatzeko aukera ere izango du, nola ez? Bueno, bien Txegu, lan erdikin da. Hori da. Begira, horrela ordaintzen dira liskarrak azkenean, bigarrena zuten, bi jokalari berdinek, biak kalera, 10 minuturako. Beraz, lehenengo zati honetan ez ditugu gehiago ikusiko zelaian, ez Mikel Gartzia eta ez da Medi ere. Eta bairu ikorik botako duela ostikoa. Bai, danek igual pixat golpe hartuko zon, o... Edo ez da beha konfiantzak inongo.
Baietz nuke mendik, baina badakizu perspektiba jokaldi txarrak egiten dituela. Eta hor dago marrazainak eta baino eta ez da sartu, ez dugu asmatzen ostiko egin azken asteetan, 10 eta huts marka gaioan. Eta 8 minutu lehen zatia amaitzeko. Gogoratu, bi taldeak jokalari gutxiago horrekin daudela. Horrek zuloak handitzen ditu. Baina zuloak aprobetxatzeko ere jokalari gutxiago. Hortxe, joantu dela aurrera egin nahien bailoiarekin, lurrera joan da, ordiziarrak laguntzara. Iñaki Suso gatzera, Kori Simpsonentzat ostiko zonek, presiora joan bar da hor, guazen. Eta garantzitsuna, plakaje hau. Hau da garantzitsuna. Plakaje hau. Ba ez, nahi abetzen dute itxaron, bai. Dani eta Kori dauzkeu. Gure ostikatzaia hori dauzkeu. Hore jo Dani, eta berriro, orain bai da. Orain bai, presiora joan bar gara. Hortxe doa Fil. Zaildu. Ostikoz kanpora, bai. Presio bidez. Baloia erreskuratu dugu. Metroak irazitugu eta baloia berreskuratu dugu. Hori da behar duna. Ezin dugu, milarik ezin dugu egin. Eskatu, gordun. Baxapok aterako du berriz ere Tuxa. Eta gogoratu 10 eta huts, bi entxegu. Eta jokalari bat gutxego horrekin talde bakoitza. Xapo, baloia ateratzeko prest. Oain arte bezala gauzak. 6 minutu beste entxegu batek atxeren aldira joatea, bikaina litzateke. Gertura, baina, epaileari etzaio gustatu, bai, keinu egin du. Keinu egitetik, amago edo keinu egitetik. Lehenengoan bota izan balu hortxe, ez litzateke. Izan balu ez, bota behar da. Hori da, bota behar, esan nahi dut, bota izan balu ez lukeela, ona izango litzatekela jokaldia. Baloi hori Bartzelonan arrena da. Aurrera kabeza, lurrera joan da, baloia Katalo indarrena da, Castellionik atzera, Estate, Gostikoz. Bai Dani, hogeita mintzaude. Presioa kendu. Dani Grol baloiarekin, Ostikoz aurrera. Eta kanpora zuzenean. Tuxa behize. Barça, animatzen hemen, 180 gaztetxoak. Eta ordizi erantzunez, Altamirako armaiak. Bueno, begira animatzen du honek pixka bat, ez? Bai, bintzen giroa, bintzen. Hori da, giroa bizitzen du. Ez dakit nire gatik, onere aurka, baina, bueno, bintzen soinu gara ez ditut hor. Ederki gortxe bitaldeak burrukan. Biek nahi dute atxeen aldi aurretik zerbait gehiago lortu. Abantaia daukie, lastima da, Eta kontuz, azkaratatzen bado, mina indezakela. Bai, baina ez lasai hartuko dute. Eta ordiziak ez du aldaketak egin. Ez dago ez zuzertan. Mele bat egon arte. Guandik ez dago? Melea egon arte, ez da aldaketa hori egiten, ez? Hori da. Bergi, 10 eta huts, 4 minutu lehen zatia amaitzeko. Eta Tuxi ateratzeko prest Bartzelonarra, kabeza baloiarekin. Bota du, arazorik hartu dute, Castellionik atzera, Estati, ies egin dio, ongi horre, lastima, ostikoz. Kori Simpsonek, baina berreskuratu egin dute baloi hori eta epaiak jokoa geratu du. Hor baloia eskubikin jodonen, jalo, hori ezkertia. Bai. Eskubikin jodo, altura mongo balio, bitxu. Egan hogeita bide barten, eta gure defentsa guztie. Aurpegiz presionatzea. Eta orain bai, melea egonda eta hortxe aldaketa. Hori da. Jose Gaber Malkorra aterako da eta Oier Goiak utziko du zelaira, baina gogoratu Miguel Gartzia falta delako egindako aldaketa dela eta ziuraski itzultzen denean gauza bere legura itzuliko direla eta Oier izaldarra izango dula berriz ere zelaian. Ba, Melerako prest, bi taldea leku hartzen, lehen zati amaitzen ari zaigu 3 minutu, baina gutxiago geratzen dira. Leku hartu dute bitaldeek, Iñaki Suso baloia eskuan duela. Sartu du baloia eta bultzaka bitaldeak.
Ongi atera du Richard Mogututiak, aurrera dijoa, ongi Josepek lastima baloi hori ez da nahi genuen lekura iritsi, kontuz arriskua Ordiziarrentzat, ongi bili dira hor, asti bili dira Bartzelonakoak, Castiglionik atera du hortik, abantaiarekin jokatzen ari dira. Eta geratu egin du, eta zigor kolpea izango da. Bai, baina bogan ez zaitezun kaleratuko, Zer egin du ba, ez dut ikusi? Baloirik gabeko plakajea. Baloia ez zuen bat, harrapatu du. Bai. Baizketan dabiltz, bi kapitainak, bauan ere gertu. Eskua baterikan sartu do. Eta bai. Bi jokalariei? Bai, ez, boga makarrik. Keinu arraro bat egin du, eta horregatik, baina ez, bai, badirudi. Berari da gutxi txartela, eta esan dio, zu, kanpura. Bi kinuen ditu. Inglesez, Sinbin, da, esaten da, txartel hori izan parte da Sinbin. Da, Sinbinen traduzio literarioa edo da, el cuarto del castigo. Eta hemen bai hor beran, Almaian azpin. Badago lekutxo bat, ez? Jokalariak egoten kontuz, arriskua Bartzelonako entzat. Edo, esan da, arriskua guretzat, Bartzelonakoen aldetik, gerturatzen, Eitxe Umarrara. Minutu erdia geratzen da, lehen zatia amaitzeko, ea ez duten Eitxe lortzen, gogoratu bi jokalari gutxiagorekin gaudela. Eta oso ondo Jano. Horretarako, ekarri zuten Jano, eta ongi egiten ari da bere lana, ez? Oso lana ondo egiten da, ikusi nola plakatu duten. Denboraldi hasita etorri zen gainera Hego Afrikarra, postu horretan behar genuen norbait, eta esan lana ederki egiten ari da, ez? Betikoa, azken finen, las cosas de palacio van despacio. Hori da. Gertatu zen, papela behar zetxun, hango polizik greban egon zien, greban egon da gero, galdu inomentzien papelak, bum, bida tebanduko etorri zen. Ezien bai ditu. Bai, baina beno, ederki ari zaigu lana egiten, eta ederki ari da maila plus hori, ez? Horretarako ekartzen ditu atzerritarrak, eta ederki ari da lana egiten Hego Afrikarra. Xapo, katerako dutu xau, bete da, arauzko denbora. Beraz ez dakigu, epaiak zerbait gehiago utziko duen, edo segituan amaituko zaigun. Atzera baloia, Janok ikutu du, ongi. Suso hartu baino lurrera, gaurkoan zorua, ez dago inorren alde. Korik ostikoz oso gaizki hor. Berak ez dakitzen sorte izan duen hor, baloia berriz ere hartuz. Asier Alvarez Deurate, aurrera egin nahian, lurrera joan da. Hori da, guazen Richard, zatik ez jolastu da. Richard, eta hor, kolpe itxusi eman du hor kabezak, Ukalondorekin, argi eta garbi. Esan do, epaiak markatu do, Marrazainak markatu dio. Marrazainak markatu dio. Kolpe hori. Bai. Oso garbia izan da. Kusina markatu dion, Pinganillo hartu do, eta Ukalondokin egin dio. Abixatu dio, egon ikusten dugu nola ditu dio, Marrazainak. Kapitainari. Hortxeago kabeza. Nik ez ikusi, nik ez ikusi, Txistu egitea bakarrik falta zaio. Hola, disimulatzeko pixka gehiago. Bitu, gure aurka. Ez, jokalari aurrera zijoala, gainetik Ukalondoa beraka. Botaz, eman dio kolpea. Zer? Zertan ari da, galdu naiz, argaitz. Nire, usten dut, aldameri sartua dako. Eta zigor kolpea. Bai, eta makita botako dute. Makitara botako dute, lehen zatia amaitzen ari da, eta ostikorrekin bukatuko da, lehen zatia. Eta nundik etorri da, nundik azaldu entzini. Hori bai ez dakit. Zuk ikusi ezu gauza bat, eta betxo Hori da. Nik gauza bat ikusi, eta beste zerbait gertatu goben da baita ere. Eta nik ez ez ikusi, betxo. Eta nik ikusi duana ere, badiru berak bintzat ez duela ikusi. Estat, da, 10 zenbakia. Baloia bere lekuan jarri duena. Gure baloia zan, gu pentsatzen gure aldezala da betxo. Eta igual, -3. Halako, pipa baten. Ez. Ez da ere, estatek ere ez. Eta bi, nik pentsatzen hon. Beraz, 10 eta huts jarraitzen dugu. Nik pentsatzen hon, makita bota duela, amaitu dalako lehenko zatie.
Baina ez zala izan. Baina ez, jokatzen jarraituko dugu. Bueno, aurkakoa gertatzen da. Agian liskarretan eta galdutako denbora edo berreskuratu nahi du epaiak, Ostikoz aurrerakorik. Egia esan da galdu da denbora, Bai, Estatek hartu du berriz ere. Ostikoz aurrera, Joanentza da baloi hori, ongi Valentziarra, Aldamenera, Dani Korolentzat, Castiglionik harrapatu du baloi hori. Ostikoz berriz ere, Dani Kroli. Bueltak atzebiltzan, alde batetik bestera. Mark eskatu du. Eta? Mark eskatu du. Danik. Eta orain bik sartuko dira. Eta biak sartuko dira orain. Eta baita Medi ere. Eta orain bat gutxi egin gaude. Bueno, jarraitzen dugu. Orain Mikel eta beste txuxori sartzen da. Baina gu bauan gare. Bai, Tuxa izango da. Berriz ere sartuko dira, Medi sartu da. Mikel Gartzia eta Goia sartuko dira, beraz. Zelaia utziko du Malkorrak. Eta hurrengo melean. Malkorra atera barko litzateke berriz, hori da. Bueno, Malkorra edo Ugaitz edo... Edo bai, hori da, baina Lomas gabe gaudelako. Hori da. Ba, hortxe bitaldea burrukan, gogoratu, 40 minutu aspaldi bete dela. Luzapenean gaudela. Eta bizkor atera nahi izan du Medik. Aurrera egin nahian Bartzelonakoak, geratu dute. Lurrera joan da. Bartzelonako jokalaria, Castiglioni baloiarekin, mugitu egin nahi du Estatetzat. Ongi, Bartzelonako jokalaria, Aldamenera. Eta kanpora joan da baloi hori. Eta jokua erotzen ez izan. Bai, erotzen ari da, baina ez dakit noiz arte luzatu behar duen lezati hau. Baina azkeneko 10 minutan, dana gure aurka, Bai, hori bai. Eskerrak egetzen nahi puntu lortzen, bestela. Baten guk eskue soltatu dago, beste baten gainen bota dalako baloia, baina beti gure aurka. Ba, Tuxea berriz. Oain, dinbarko litzeke, bat gutxi gaur aurren, orduan atzen jolastu behar litzeke. Danik egin nuke jogaldi, izango zen, Koreik baloia hartu, Daniri salto pase luze batein, eta Danik ostikatu Tuxea, zela jardia, alde honetan. Ba, hortxe, gertura atera dute, Xeral bat deblatek harrapatu du, lurrera joan da, eta atera egin deraz. Marazenek banderi altzetu durako. Tuxea izango da berriz. Gogoratu, 10 eta huts, eta lehen zatiko luzapenean gaudela. Kabeza, Tuxea ateratzeko prest, badoa. Hore, erabat partziala izan da. Bai, eta orain, Malkorra jartu darkoa. Ba, bai. Malkorra edo Ekaitz, ez da inoen guden. Ba, bertxe doa, begira, Ekaitz izango da horrengo honetan. Ekaitz Sadaba, Naparra, aterako da, ez dakigu berriz ere Oier izango den zela jautziko duena. Ez uste, Oierrek 10 minutuan deskantxatu du, oain igual komeni izango zen. Beste norbait ateratzea, ez? Beste 10 minututan. Hala da, Joanek 10 minutu deskantzatzeko. Argi, bai, joan doa, kanpora. Beste aldetik atera bartzen, bai, alde honetatik ateratzeko esan diote. Bai, azkarrago izan zen, baina, bueno. Ba, Bauan Lomasen zigorra amaitu arte. Joan Tudela izango da kanpora joango dena. Bi taldea prestruxerako sartu du. Iñaki Suso, Gazkaratera dute. Mogotuteak Iñakiri, Iñakik Koriri. Korik Iñaki Puiadenari, Puiaden aurrera egin nahian. Lurrera joango da, lurrera joan da. Eta berriz ere hasi behar dugu hor. Eta Suso ostikotxoa. Suso, Gostikoz. No me jodas, markatu. Baina ez dakit. Zer gertatu da hor? Habana bitatu Iñakiri eta... Bueno, eta maitu da, lehen zatia, gogoratu 10 eta huts. Marka gaiuan, eta, bi taldeak zelaian ditugu dagoeneko bigarren zateari heltzeko pres, Bartzelonakoak atera dira lehen da bizi, Ordiziakoak oraintxe, eta gogoratu 10 eta huts lehen zatian, Ordiziaren alde, eta egia esan, laurbiltzeko ez dakit nahiko partida nasia, ez ikusten ari garena. Bai, hasi da lehenengo 20 minutu arte poliki hasi da, nahiko itxulantxan, baina pixkat
mantxotu eta tragestu da, eta bizkat azken finean bukatu dugu erdia espertu da. Eta, esan daiteke azken minutuetan kontroletik ere joan zaiela, partidua bi taldei, ez? Bai, pixkat. Nora ezean biak, ez? Erotu da partidu erabat, eta bain, hori. Ea pixkat sartzen dugun partidun tempoa edo gure alde, eta lortzen dugu beste bien txaio, eta listo. Ederki, hortxe baloia gogoratu, Bauan Lomax kaleratua dela, baina une batetik bestera sartu beharko dela zelaian. Beraz, hanpo ordizia oraingoz, jokalari bat gutxiago egin dugula. Bi taldeak hor borrokan, baloia lurrera, baita jokalari garek ere, Castiglionik atera du, estatentzat, ostiko zonek. Asier Korta, baloiaren bila, behera garrapatu du. Aurrera egiten saiatzen ari da, tarte abiatu hor bi jokalarien artean, baina geratu dute. Laguntzara, bere taldekideak, Iñaki Susok atera, ostikotz botatzea erabaki du. Bazen ekaitz, presio, behar dugu hor. Eta hor, presiora, Gaizadaban aparratzen. Baina, ez dut bate presionatu. Betu, ea kontra esan Ba, bai, eta baloia nahi duten bezala mugitzen ari dira gainera, kontuz, arrisku jokaldia izan bai daiteke. Medirentzat utzi du hor, baloia. Amaika zenbakiak, paniseo genuen. Lurrera joan dira, berriz ere atzera. Kontuz. Bai, oso errez mugitzen ari dira baloia, bi zenbakia. Hortxegun hart, honek ere baloia eskatu du. Beraina da baloi hori, Paniseo, Castiglioni, kabezarentzat. Amante jaukie. Aurrera egiten hiru zenbakia. Berriz ere Castiglioni mugitu du, atzera. Leku biladabil, zulo biladabil, Bartzelonakoa gortxe topatu dute, baina aztibilida ordiziarra. Eta lurrera bota dute, Habana, baina abantaia zuten, ez? Alaxe da, zigolpeko abantaia ditun da. Hain maki eta 3 puntu lortzeko aukera eharra dauki, Ba, ostikoa izango da. Eta sartu ezkero 3 puntu. Lirateke, bai, prest dago hor, Bauan Lomas dagoeneko, gerturatu da. Eta makietara botako dute Bartzelonakoek. Gogoratu baita ere, Lomasen kaleratzen zela eta Ekaitzada sartu dela zelaian. Beraz Lomas hartzean bera irtengo da eta joantu dela ere zelaian, zelaierra itzuliko da. Stat, prest. Eta horrengan baietz esan nuke, barrura, zuzen, zindar gehiagirikin, baina behartzuen lekura iritsi da, beraz, 10 eta 3. Marka joan lehen 3 puntuak Bartzelonako entzat. 3. minutuan, bigarren zatiko 3. minutuan sartzen ari garenean. Hortxe horriz ere aldaketa, Ekaitzada bakanpora eta Bauan Lomas eta joan tudela barrura. Berriz ere 15 jokalarirekin bi taldeak zelaian. Eta ea, zer ikusten dugun, bigarren zati honetan. Hortxe, Cory Simpson, zerura baloia. Medi baloi bila, baina ez dut harrapatu. Gurea da, ederki, baloia berreskuratuz, ezin dugu baloi hori galdu. Iñaki Suso baloia ateratzen joan da, baina zizan da hori Argaitz. Habana, abantaia aizan markatzen, baina azkenen Mikel Gartziak zigorrope egin du eta melea guretzat. Ba, melea izango da, gogoratu berrez ere aurrelari guztiak ditugula zelaian. Aukera ezin hobea, Richard eskuitik atatzeko, Dani eta Filen apoiokin. Ba, ea, haitzen jaten. Ea, zer gertatzen den. Sartu dute baloia, bizkorra atera du Richardrek, ongi hor. Lastima izatu dute hor, Dani Kroll. Gu jarraitzen du baloiarekin, Richard, zaharria da, geratzeko Samoarra, metro bordoska bat egin ditu. Lastima. Aukera politia zen hor, Oierrek hartu den baloi hori.
Antxe minietin hasi den, nio, behize gabe. Bueno, guazen positibo izatea eta melea. Baina arteko meleek guretzat izan die, dexente, guazen jarraitzea. Ba, melerako prez bi taldeak. Geratu egin du epaileak. 5. minutura iritsi gara oraintxe. 10-3 gogoratu Anpordizi aurretik. Baina tarte gutxi. Konfiantzari ezin da hartu oraindik, asko dago burrukatzeko eta. Entxegu bat. Bai. Entxegu bat, akats bat izan daitekela, 7 puntu, da berdinketa. Ba, bi taldeak leku hartzen bultz entzuten dugu armaietan. Sartu dute baloia, Ogi Ordiziarrak, lekua irabaziz, posizioa irabaziz. Ondo joan, Ies egin dio hor. Aukera politia da. Da, meleen 5 metroa gure izangoa. Zaita amana izan da, bueno, alare, melea 5 metroa gure izangoa. Ba, hori aukera ederra da Ordiziarrentzat. Melea alde. Eta ikusten dugu lehen aldaketa egingo duela. Anpordiziar Ruben Carrace dopres, motzez jantzita. Santos adirazpenak ematen ari zaio. Bai, sartu Jokalari baloia. gazteari. Sartu baloia melen, Richarden akatan daunen. Bat, bi. Pim, pam, pum, barruraino. Ez dago gehiago. Zer esan, Jo, eski, ez dakit nola zuten egiten. Hori PlayStationen... Hori da. Babi taldeak presmelerako. Bada baloia barrura eta bultz. Lastima, ies egin dio baloiak. Lastima, Richard baloia hartu baina horrero hori eginda. Naiz eta azkenean pasea ematea lortu duen, dagoeneko berandu zen eta zaila zen jokaldi hori. Aldaketa eskatzen ari da delegatua. Asier korta da. Bai, bai, Asier korta irtengo da, Ruben Carrace dugu barrura. Ezagit, herri arrenka alguz dira, ezagit. Bai, amina hartuko zuen agian, txaloak Asierrentzat. Zalantzatan egon da, Zintzear. Jokatzeko bai. Bai, orpokin arazo batzuk, oindala 2 urte izan zituen. Abiz, etorrezezkio, bisitan. Ba, lastima. Aldaketa eta bai, badiru erdi errenda biela. Bueno, melea izango da berriz ere. Gure alde berriz ere gainera. Eta aurreko berdina. Aukera politia bultzaka, barruraino sartzeko. Lehen horri txaratea da, baina zanatatzen eta gero. Ba, melea geratu dute. Errepikatu egiko dugu. 8. minutura iristen ari gara, 10-3 markagailuan. Armaietan jende animatzen hasi da. Mikel Aizpuru bloke daite. Eta bai, Mikel Aizpuru ere beroketak egitera doa. Hor bultzaka Ordiziarrak. Ongi pixkanaka etxegu marrara gerturatzen. Eta, guztu egin zer erdatu honor, baina Bartzelonakoek abaitu dute baloiarekin. Bai. Eta berriz ere Medi liskarrean, norbaitekin. Bai, joan egin. Ai, ama. Oso Ez dakit zego saldu den gaur gizon honek. oso garrantzitsue. Hortik puntukin atatzea. Oso garrantzitsue. Ba bai, ea horrela den. Ia esan denbora asko daramagu inguru horretan. Melea, oain tutxa. A ber, melekin ezin izan deun, a ber, tutxa. Tuxarekin. Atera du Xapok, atzera da baloia, ederki harrapatu dute, ies egin dio hor lastima. Kontuz? Baloia Bartzelonakoena da. Ongi hor, oso ongi, Ordiziarra presioan, Iñaki Puiladena genuen. Oso ongi Iñaki. Eta zer izan dugu, melea? Bai, abana induta eta melea gure alde. Eta begira, aldaketa laukoitza.
Bartzelonak egingo duena, 4 jokalari zelaira ateratzeko prest. 17 hogeia. 17 Villaveda edo horrelako zerbait. 23 eta 22 hogeia Belda, 22 Aion eta 23a Kanbiago edo Kanbiaso. Eta beste lau kanpora. Ez da, arrunta izaten, ez da? Lau jokalari batera aldatzea, ez? Normalen hainbeste ez. Bikoak bai, ohikoak izaten dira, baina hirukoak asko dira eta laukoak dagoeneko. Oaineak. Bai, ikusten dugu, atera direnak. Danak aurrelariak ez da. Erdimelea eta beste hiruak aurrelariak ez. Erdimelea. Ez, hiruak emate bai. Ez. 12 zenbakia da, Andoana. Ocampo eta... Bueno, guatzen orduan, aurrelari, oaindik nagusi. 11, 12, hau da, Panixe Ocampo. Eta ea zer gertatzen den, mele honetan. Richard ezkerretik eta ezkio, entxego lortzeko aukera parekabea. Baina Rubenek betu. Rubenek hori da. Hori da, zulo horretara joan behar du. Richard bestan da. Ongi hor, Richard aurre egin nahian, lurrera joan da, etxegu marratik gertu gaude, ez dugu baloi hori galdu behar. Eta galditu da berriz jokoa. Kontuz. Eta puntu gabe bultatzen gatza. Bai, bukatu da azkenean, berreskuratu egin dute baloia, eta ez du ezer lortu. 10 eta 3, 12 minutura iristen ari garenean, Tuxaren bila hor. Eta Tuxa izango da Bartzelonarentzat. Kabezak aterako du Tuxa. Horatuan Portziak aldaketa bat egin duela, baina Mikel Aizpurua ere beroketa lanetan dugula zelaiaren iskinan. Kabeza Tuxa ateratzeko prest, atera du, bostemak agarrapatu du, arazorik gabe, bosta. Eskuder du baloi aurrera. Agarrapatu dute Ordiziarrek, Filek aldabenera. Nikololek zerura baloi hori, bi taldeak baloi bila. Ies egin dio Bartzelonako jokalariari, orain bai, baina, Habana. Bai, argi eta garbi, ikusi dugu, eskoen jarri dio baloi hartzeko eta aldin dio. Eta ies egin dio. Beize, lokartu zaigu partidu. Bai. Askotan gertatu zaigu bigarren zatietan, Bizipo zarruxak. Ere bai, lokartzeko ere egotea, eta iesan itxura berbera du. Gaurko bigarren zati honek, kanpo Ordizia eta Bartzelona aurrez aurre, 10 eta 3 Goierritarrak aurretik. 13 minutuan, sartzeko garenean. Benerako presbi taldeak, Iñaki Suso baloi eskuetan. Hasi iraultzan sartu du. Richarrek atera, aldabera Iñaki berari utzi dio, ongi askatu du oso ongi Ordiziarrak hor. Ostikoz aurrera botatzen erabaki du, jokaldi arriskatua, etzaio nahi bezala atera, eta baloi Altamirara. Hori da, parke. Beste Altamira uzora. Hori da. Bueno, melea gure alde zan, bai. Behitu zona metri bezileun, eta ez eta hor gaude. Lanarei fruituak atera. Bai, horrela den. Tuxa ateratzeko prest, Xapo. Badoa, ongi gitxko baloi hartuz, eta ea hortxe bultza eginez lortzen dugun indartxoari dira ordea Bartzelonakoak, laguntzara iritsi dira hor Ordiziarrak. Baloiarekin atera Asier Alvarez deulate, gertu hau gaude, baina oraindik geratzen da entxegurako. Guazen erasora, segi erasora. Abantaia izateak albideratzen digu pixka bat arriskatzea, ea zerbait ateratzen dugun hortik, baina ez. Azkar, guazen erasora hori. Makietara. Bai, Marko hori baietz.
Oraingoz bi bota ditugu eta biak kale egin ditugu. Orain zorte gehiago izaten dugu, nortxe doa, pinportoarekin. Banik, baizu zer? Jolastingo nuke. Tuxaren bila, zian. Nik azkar jolastingo nuke, azkar. Azkar, atera. Bai. Gauza zegoen bezala. Bueno, kontua da, ostikoa aukeratu dutela, margaioan tarte pixkat egiteko, asmatzen duen korik behin eta 3 puntuko tartearekin, 10ko tartea lortzen dugun. Hortxe da, Zelanda Berritarra. Barrura, Koriren ostikoa, 3 puntu gehiago. 13 eta 3 margaioan Anpordiziaren alde. Joño, trompetak ere bai gaurkoan. Bai. Gaur danetik. Gaurkoan eserlekura begira, aurkitu dut. Berrikuntza, Lario ere, konbokatua dagoelako. Bai, normalen Joanes Mujika izan da, konbokatuta, baina uste arazoekin da biela. Eta nor du Lario? Altamiran bizian, Okorrokaren, hortxe, baloia junda, baina 50 metro gorago bizian gazte bat, hori zerra. Juvenil hau ere, edo? Bai, 18 urteko, Rubenen eta edadekoa. Hori da. Ikusten du, kinta indartsua dagoela hor, jokalari bat baino gehiago ikusten ari garelako debutatzen, eta gaurkoan berak ere aukera izaten duen. Medi baloiarekin. Bere bia joan dira hor. Aies egin du horrazkenean, 22 zenbakiak. Aion. Kontu zemen. Eskuira kabezarentzat, lekua dute hemen, ongi mugitu dute hor baloia, 15 zenbakia aurrera egin aian. Ondo korei, plaka jartu egin da. Bera dauka baloia ustet, ez, burukan dago hor. Oso ondo burukatu da, arazok emateko. Oso ondo ziren hor borrokan. Goia eta Kitxoz. Eta zaleak asarre, Altamiran. Berez Melea gure alde izan balitzeke. Balonin jugable. Balonin jugable izan dena. Melea hori ziren alde. Hori da. Defentsak. Bueno, baina zerroi ateratzen duen hemendik. 13 eta 3. 18 minutuak sartzeko eta euria indar gehiago hasi da. Bueno, orduan pase gutxigo, guazen entretxarekin jolastea. Hori da. Pinkanilloa jarri beharko denik jokalari zure aginduak entzuteko. Hori, garai batean baino rugbia alara guztien zan. Futbolen askotan nik guztien mutuko bazetan. Txuta, korre, pasa, korre, bon. Gabi zerratik. Futboltza duenen, mutuko zen bardo. Jakin barko du, zer egin bardo, ez? Martzei honan, entrenanetan arazok jarri, berak irten bila ezan. Eta irten bila ondoren, beha jakin dezala zerratik indon, eta hori azken finean automatiko giatako zaio. Bergi hortxe ba, Kori baloia mugitu Zadarrentzat, Zadarrek aldamenera, Iñakik ere aurrera, Ostikoz aurreratu dute hor, presiora joan bergara hor. Eta iluntzen ere ari zaigu zerua, Belaino ere bada. Oier Goia, Izaldarra aurrera egin nahian, lastima pase bandu, baina ies egin dio hor. Hanpokoari. Gure da baloia. Ongi Richard. Richardek ostikoa, ez esinisten. Bai, ostikoa demandu Richardek, hori ere ikusi beharrean ginen. Eta estatek harrapatu du. Baina, zein do, presioa kendu, eta gehiago etorri zaigu, oengoz, bueno ez. Hortxe. Erasoan, Bartzelonakoak lekutxoa bilatu nahian, metroak egiteko, baina ongi ari dira gaurkoan ordiziarrak. Defentsan. Ondo joan, oitzure da baloia. Burrukan bitaldeak ea berreskuratzen dugun baloi hori. Bazan garaie, bat azkar, atera, ez dute nahi. Gure alde, adirazi du, behin goz, eta nik uste emozioagatik ez dutela azkarratela. Ez, baina betxu, 10 metro lortzen badegu azkarratatzez. Azkarrateko bain du, 10 metro gehiago, eta Kori izten da makileta. Bota dezakezu, sartu, 3 puntu. Sartez badezu, 22 urtera, eta zure da goloia. Beitz gardezu.
Badirudi Mikel Aizpuru aterako dela zelaira, motzez jantzia dugu dagoeneko. Bitartean Kori Gostikoa, Tuxaren bila. Eta ea, aldaketa hori noiz egiten den. Tuxerako leku hartzen, bitaldeak, bigarren zatera erdira iritsi garenean, 20. minutuan, 13:03. Eta bien txego falta. Eta Mikel Aizpurua zelaira, eta Iñaki Suso, pentsatzen dut aterako dela. Eta 5. aldaketa Bartzelonako, ekemeretzi zenbakia, Salvador aterako da. Eta bezala Iñaki Suso, kanpora, Mikel Aizpurua barrura. Txaloak Iñakirentzat, itzuli egin dizkar Maiari. Eta begira, Salvador eta Medi aterako da. Eak zentimetro asko batzuk justu aurren, Bai, gizon altua da. Zalegoa zago. Bai, zalegoari etzaio gustatu Medi, txistuak eta horruak beretzat. Egia esan gaur mundu guztiarekin burrukatu da gizona, Bai. Nik hori askotan arbitro izan diozu. Beti nerea da. Hor, kontuz. Ez, adora galdi dio. Beti arbitro izan diozu. A ber, ean jokalari honek eukido liskarra nire jokalari honekin. Nire jokalari honekin. Nire jokalari honekin. No, beti berdin eman da. Nire aurkaren kontra. Zerbait izango du, ez? Beha ere, zautu esan marko dizu, ez? Melea izango da. Bitaldeak leku hartzen. Beste mende bat, ea gure alde bilakatzen dan. Hogeita bigarren minutura iristen ari gara, 13:03. Eta ongo litzateke punturen bat lortzea. Tarte hau bixa eta onditu eta bigarren zatiari geratzen zaioa beste lasaitasun batekin hartzeko. Bitaldeak, borrokan hor bultzaka. Atara baloia, hor dau. Kontuz. Beraiena da baloia, atera dute azkenean, kanbiaso, Gostikoz aurrera. Lastima, Ruben Carracedo boteari itxaroten geratu da, baina atzera eman dio botea. Eta baloi hori, Katalo indarrena da. Eskerrak alde nion. Ufa, lokartzen Bai. Lortzeko bigarren gozatik ikusten ari gara. Eta esan dago, eguraldia txarra bazen, indar gehiagoz ari du euria orain gainera. Melea izango da berriz, Ordiziarren alde. Bitaldeak leku hartzen, Mikel Aizpuru baloiarekin. Eta esan dagoa, oso erritmo geldoa bigarren zati honetan. Bueno, Dani, Richard, Mikel, Dani, Phil, ensayo, beti ozarexia. PlayStation izango zen, cuadradillo, almohadilla, X, L1, R bat, ez da ino adien, Egia esan gauzak gaur oso garbi ikusten ari zara, Bitu, aldarabez. Begira, beste aldera. Baloia Iñaki Puiaden arentzat. Ai, ez egin dior, Koriri Habana. Gaur ez da Korin egune, 3 baloia galdin diote ja. Bai. Eta Melea. Ai, ama. Bi taldeak Melerako leku hartzen, zale batzuk badira hau pixka bat animatu nahian da biltzanak. Eta zerratik ez, Mele hauetako batetik ez, eraso polilloa atera dezakegun. Bai, baloia berreskuratu Mele bantan, eta Arretxarekin erasora. Eta entxegoa sortzen dugu, azken finean,
ez, hiru etxik lortuta beste, laugarren bila goteko, eta joku pixa gehiago guzteko. Sartu Baloia, ongi Ordiziarra berreskuratu du, Richard Baloiarekin, Koriri eman dio, aurrera zelanda berritarra. Geratu dute azkenean, baina erasok aurrera jarraitzen du. Izkar Mikel. Baloia tena nahian, Mikelek, ez di ongi Baloia eman hor. Ai, lastima. Lastima, bueno, Lastima. beste bat, nertugo. Beno balapurtu urrutigo, hain 5 metro aurreago, beste balapurtigo. No, zergatik ez, horrela den. Denbora bitartean aurrera doa. 25. minutuan, 15 minutu esterik zaizki geratzen, bigarren zatia eta partidua amaitzeko. Eta 13 eta 3 jarraitzen dugu. Une honetan, markagai honekin Bartzelonak bonusik ere ez luke lortuko. Ez, baina gu 5 puntu ere ez, Ez, baina, bueno, lau bai. Baina, zein da gure helburue? Bonusa, eti. Vale. Baina, lehenengo helburua 4 puntuak dira. Eta Bai. gero bonusa, ez? Bello, guain aurka. Azkar ateratzea erabaki dute hor. Borroka zaila aukeratu du Bartzelonako jokalariak, lurrera joan da. Baina, nik ez da. Gure osea, meletan nagusi gea, eta hala ere, gure Bai. aurka zego dupea. Bai. Nik ez dakit, ze, beti guadea, maltzurreko tonto, ez dakit. Kapitainekin izketan dabile paia. Nahiko galeratu izan ditu lehen zatian, ez dugun bigarrengo zatian horrelako gehiagorik izaten. Ingalaterrako ligan bakizu zein goloken? Zer, Guain, melen saiatu, ensaio arte bultzeten. hortik. Hortik. Baitzuzatik, lortzez badezu, ziurrenik da, eak melea giratzea, edo meletik aldeitea, beste zein golpe bat ikudozu, 5 metro aurreago. Berri bere, berdine, eta azkenen ensaiora iristeko Aukerekin. aukerekin. Hala, eak meleari garrantzi asko ematen dute. Denben baino gehiago igual. Orduan, hortan datza. Ba ez, barengo atera egin dute azkar. Zulo abiatu nahian, Arrazedo gongi, eman di Baloia hor. Da niri, baina Katia, atzeak entzaio. geratu zaio bai. Berriz ere, beste aldera, lengua abiatu nahian Ordiziarrak. Burrukan orbitaldeak, Baloiaren bila. Sierra Alvarez deblatea hor lurrera joan dena, Mikel Aizpuruak Baloia atzera. Dani Kroll, Ekaitz Sadabari, aurrera egin nahian Naparra. Aurre lurrera joan zaigu. Atzera Baloia. Etzen Ekaitz barkatu xapotzen, Ekaitz eserlekuan dago. Bauan Laumak segor, Baloia, mandi Dani Krolli, baina ies egin dio ostikoz aurrera dute, eta kontuz! Arrisko hor, Ruben Carracedo Baloiaren bila, harrapatu du. Bera ere izatu dute, baina aztibili da Ordiziarra hor, bultzaka sartu nahian dabiltz, Bartzelonakoak. Ea Baloi hori hortik ateratzea lortzen dugun. Iritsi dira Ordiziar guztiak laguntzara. Hori leku hartzen, Baloi hori ongi ostikatzeko. Eta hori xe da egin duena. Urrunera Baloia. Azkar atako du, Ez da atera, ies egin dio. Bartzenako jokalariari, ez da Baloiarekin. Aurrera egin nahian, ongi mugitu da hor. Ies egin dio hor Baloiak. Eta jokoa geratu du epaiak. Melea gure alde. Melea gure alde, 29. minutura iristen ari garenean. Eta horrelakoetan konturatzen gara, ze garrantzitsuan Baloiaren jabetza izatea, ez? Baloia guk dugun bitartean, Ez dago arriskurik. ez dago arriskurik. Bamelerako leku hartzen ari dira bi taldeak. Miguel Aizpurua Baloia sartzeko pres hartu du, bultza.
Azkarratera Urritxarren, Mikel Lentza, Mikel Ekoriri, honek Ostiko, Zortxe Bazbila, Josef eta Iñaki, Josef ekarrapatu du, aurrera egin aian Irundarra, ongi, bultzaka, bai jauna. Ondo. Bai. Ala. Ze, berri, retenidoa? Ez. Aurrea bota dira baloi jartzeko. Barixe erabaki du epaileak. 30. minutura iristen, ari garen honetan, 13-3. Ostiko zestatek, Tuxaren bila. Eta horixe izango dute, Tuxe alde. Kabezak aterako du baloia. Zaleago Roiuka. Bai, kinu indo eta azkar goazen jolaztea. Venga, Hierro, Richard, ez da izan da. Segita jokatu. Ba ez, hor keinu egin dute, zirudien baiez, bizkor jokatzeko erabaki hartuko zutela, baina ez. Horik aterako du baloia Ostikoz, 13-3 jarraitzen dugu. Eta 10 minutu partida amaitzeko, 0-0 baloi hori. Estate garrapatu du. Gain behitu. Biluzu dute estat. Gain behitu, Behitu zeman garen presionatzeko. Nana gatzen gehitzen geha. Ongi hor. Mikel Napar, oso ondo. Mikel Naparra oso ongi. Ostikoz, aurreratu nahi izan dute baloia, Oier Goia garrapatuko du. Ies egin dio Lasiba, irriz egin dio. Eta jokaldi arriskutsua, kabeza ez da jokalarik azkarrena eta eskerrak. 16 zenbakia ere, eskerrak aurrelari garrapatuten baloi hori, jokalari bizkorre batek helduta, entxegoa izateko aukera ikaragarriak baitzituen. Eta zergatik ez dugu jolazten, aurkari baloi emateko? Nik ez dut lertzen, nik esan da, hau ez dut lertzen. Bai, esan egora horretan, erretzen horixe zen, Garbien abintza bai, eta beste aldaketa bat, Imanol Aldanondo sartuko da zelaian, 22 zenbakiarekin. Eta Dani Kroll, min hartuta bai, errenka ateratzen da hau ere. Australiarra. Min hartuta zegoen. Eta ekaitza daba beroketak egiten. Eta baita Malkorra ere, badirudi baietz, motzen jazten ari dela. Ai, ama, azkenean ordua eskatzen bukatu behar dugu. Oier Goiak utzi du zelaia, Imanol Aldanondo sartu da. Eta aldaketa gehiago izango ditugu. Guazen gora presionatzea, Ostikoz, ez da degarrabatu baloia. Plagatu imartzaio, hori da, guazen, baina... Ez plagatzen. Ja. Partida kontroletik alde egiten ari zaigu, eta badirudi gaizki pasatu behar dugu azkenean. Kabeza lurrera. Eta Barandiaran, eta Sadaba ikusten ditugu pres zelaira ateratzeko. Erasoan jarraitzen dute Bartzelonakoek. Estu hartzen ari dira ordiziarrak azken minutuetan. Kabezak hartu berriz ere. Jano bere bila, harrapatu du, baina baloi askatu azuen dagoeneko 22 zenbakia, hor min hartzeko ere. Lurrera hori da ordea. Baloia mugitzen, Zulo bila jarraitzen dute Bartzelonakoek. Lurrera joan dira. Kontuz, Jokoa behitze eratu zaigu. Bai, jokoa erotu zaigu eta horrelakoetan arriskutsua izaten da. 6 minutu partida amaitzeko eta Bartzelonakoek Zulo baten bila jarraitzen duten txegu bat lortzeko. Jon Barandiaran prest zelaira ateratzeko. Eta bitartean Bartzelonakoak erasoan. Ea baloiaren jabetza berreskuratzen dugun eta zerbait egiteko aukera izaten dugun. Baloia Katalu indarrena oraindik, atzera.
Arrisku gehiegi, eskerrak Josefeko urrundu den baloi hori, baina jabetza Kataloindarrena da oraindik. Oso ondo Josef, oso ondo Josef. Oso ongi Josef Jadar irundarra hor. Defentsan hostigatu do, presionatu do, oso ondo Josef. Eta aldaketa hirukoitza, Jon Barandiaran, Ekaitza Daba, eta Jose Javier Malkorra, Xaporen ordez, Mikel Gartzia, imaginatzen dut izango dela bigarrena, eta Asier Alvarez, deulate agian, ez? Ez da, Jon Barandiaran ere barruan da. Edo ez, Zamakola da. Jon Barandiaran da. Amabos daude ba? Oiergoia, aurreko jogaldin. Oiergoia, barkatu da, aurreko jogaldin eta dela. Behatzen okertuta edo. Bai, baina eta Imanol Aldan ondoren ordez norra atera da. Dani? Hori da, egia. Oier kanpo atzeron dagoeneko. Ederki, hortxe erasoan ordiziarrak. Gogoratu, 13 eta 3 eta 4 minutu partida bukatzeko. Hori da, pikango bidez, pikango. Hartu eta jo. Zertako pasatu behar dugu. Baloiak erori intzezkiu, bazen, pasatu gabe. Baloia horreskuratu nahi Bartzelonakoa, baina baloi hori gurea da. Ea horrela izaten jarraitzen duen, ongi bagoa Lomax laguntzan. Baloi atera nahian ordiziarrak. Segi Richard. Entxeguaren bila ordiziarrak azken minutu hauetan. Horiri, egin dio lastima, Mikel Aizpuruak erreskuratu du. Baina jokoa geratu, zegoen dagoeneko. Eta esango izu gauza bat? Bota. Hori Mikel Aizpuruan zigorrupea da. Eta lako, 3 janditu epaile jaunak. 3ak gure alde. Bueno, hortaz ez gara, kexatuko ez? Eskerak. 3 minutu partida bukatzeko, 13 eta 3. Eta Melea, beraien 22 marraba gainean. Melean hori da. Zigor golpea gure aurka. Tuxaren bila joango dira. Eta ez den hortik ez errateratzen behin. Kanpora zuzenean. Kabezak aterako du. Tuxa. Eta 2 minutu azkenetakoa izan daiteke. Bigarren zati honetan ez du hainbeste denborari galdu, ez? Ez. Luzapena ez litzateke. Eran lau egin du eta. Lehen zati gabe bezain luze izan behar. Kabeza prestuxe ateratzeko. Badoa gertura arazorik gabe hartu dute. Naiz eta ies egin dion hor. Ea baloi hori berreskuratzen du. Bi taldeak borrokan. Beraiena da jarraitzeko esaten du epaiak. Askatu dute baloia. Berreskuratu egin dugu, bai jauna. Ies egin dio Joani ere, haze zoramena. Eta, zer? Habana, Joane baloia egin du diote. Lastima. Alin di baloia, Dios. Lastima. Bi taldeak Melderako pres, minutua falta da partida amaitzeko, 13 eta 3 Ordiziarrak aurretik Futbol Klub Bartzelonaren aurka. Eta bultz egiten bi taldeak, oraindik ez dute baloia sartu, hortxe da barrura. Elea erabat apurtu da, baloi hori. Azkar ba, Dios! Azkar ba!
Ez eguna jolastu. Venga, ensayo, ensayo. Ba ez, aukera ona zen agian. Ba ez Tuxaren alde egingo dute. Eta hortxe doaz, baloiarekin, 13-3. 40. minutura iristen ari garenean. Nik, benetan, nik ez dut bertzen. Nik... Zer lehen nahi errubian jokatu nahi ala? Nagoaz hogatzea? Malkor ateratzeko prest. Joatu dela baloiarekin. Bultza bitaldeak. Ea zerbait ateratzen dugun hortik. Ongi Ordiziarrak. Entxe Gumarrara gerturatzeko bultz, armaietatik. Badoa baloia, badiru diritsiko garela. Eta Etxegua. Bueno, begira, Etxegua torre azkenean, Argaitz. Beste bideo batetik. Beste batetik, 40 minutun. Bai, partida amaieran. Ez dakit, agian jokatzeko moduak ere badira, esan nahi dut. Jokatzeko gogoa, modua. Esan nahi duena da, sekula ez dutela azkar jokatzearen erabaki hartzen. Hori agian filosofia bat, bada agian. Bueno, orduan, orduan guazen PlayStationa jolastea, ez? Guazen, oain, falta, o futbol americano. 30 segundu. Faseka jokatu eta listo, ez? Eta, venga, 10 yarda irabaztea eta pakea. Venga, beste behin. Eta venga, atake, venga, 22 jolari barra. Venga, oain kanpoa. Bueno, orduan. Bueno, kontu, sartu da 18-3. Hirugarren Etxego Ordiziarrentzat. Ez zai gustatzen, no. Eta ostikatzeko prest, Cory Simpson. Oso oker. Bukatu da. Eta bukatu da, 18-3, puntuak bai, baina ez dakit oso gustura bukatu duzun, Argaitz. Nik ez, nik egizan da, ez. Hiru Etxegu, Etxeko, esan dizu da ziren, 5-2 Ez gea horren bilakun, baina bueno, zengo jo.